Ongi etorri Prekarietate Menstrualaz podcasteko 3. atalera. Aurreko saioetan Hara Gorputzekoekin hilerokoaren gaiari heldu genion era orokorrean eta gaurkoan bai ulertuko dugu pixka bat hobekiago prekarietate menstruala. Horretarako hementxe dago Enara Iruretagoiena, zer moduz? Egunon, Lizar, pozik beti ere antxetak badaukalako tartea, ez? Hilerokoaren inguruan hitz egiteko eta oso pozik. Ongi hasi duzu astelena? Bai, ongi. Bikain. Atzo martxoaren 8 izan genuen, ikusentzuleok, ez dakit noiz ikusiko duzuen hau, baino energia onarekin, ez? Bai, hori da, egun polita izan zen, borrokatzekoa eta ospatzeko ere bai, bi gauzak. Hori da. Erran bezala, gaurkoan prekarietate menstruala ulertzeko lehen urratsak emanen ditugu, beraz, hasteko azaldu zer den prekarietate menstruala Enara. Bai, prekarietate menstrualen inguruan agian ez dago horrelako definizio oraindikan zehatzik, baina guk bai Hara Gorputzetikan pentsatzen dugu badela hilerokoaren zikloa une oro, ez, lasai bizitzeko baldintzak ez izatea, nola baita, ez? Eta hau, gogoratzen dugu hilerokoaren zikloaz ari garen, ez garela hitz egiten ari bakarrik fluxu gorria daukagun egun hoietaz, baizik eta ziklo oso bat dela, eta orduan, zikloren baitan, aldiro modu desegokian edo deserosoan edo dena delakoa bizitzen baldin badugu, hor gaude nolabait prekarietate menstrualaren bueltan, ez? Bikain, eta zer faktorek eragiten dute hori? Bai. Hemen, aipatzeko ere bai, 2016tik jarri zela nolabait pobrezia menstrualaren terminoa agertu zela, naiz eta, asko zere lehenagokoa da, ez, pobrezia menstrualaren bizipen hori, eta hori bilakatu zen nolabait marko orokor bat kokatzeko edo prekarietate menstruala ditzen diguna. Nik ere banetorren pentsatzen, ez, beti esaten dugu prekarietate menstruala, baina bada berez prekarizazio bat, ez, bada sistema bera ez diguna uzten, baldintza egokioietan bizitzea hilerokoaren zikloa. Eta, faktorei dagokionez, bai aipatzekoa, badaukagun azterlan bakarra, momentuz, EAen, Euskadiko Autonomia Erkidegoan, badela emakundek 2021an egin zuena. Eta, beti ere, aipatuko dugu, podcast hontan, eta saio hauetan ez hitzengo dugula, EAE edo Euskal Herriko kontestuan kokatutako prekarietate menstruala. Beste lurraldetan, ezberdina da, beste baldintza batzuek daude, eta guk badakigun gutxia, gaur egun oraindik ere hemengoa da, eta gu beti abiatzen gara, guretik nola baitez. Orduan, faktorei dagokionez, noski badakigu ez, klasea, arraza, genero identitateak badaudela, kapa ezberdinetan baldintzatuko dutenak prekarietate menstrual hori, edo prekarizazio menstrual hori, modu bortitzago batean bizitzea, ez? Ekarri ditut datu batzuek, horrela ez gara asko sartuko, baina behintzat bai kokatzearen esan dugun kontestu honetan zer dagoen gertatzen honekin, hilerokoaren produktuak eskuratzeko aukeraren inguruan, badago datu hauek, ez, esan dudan emakunden azterlan honek dio, 51 baina gehiagok hilerokorako produktuak erosteari utzi behar izan diola momenturen batean beste gastu batzuei aurre egiteko, ez? Ze, agian, igual, engot pausu bat atzera, bereziki 3 igual gero sartuko gara, ez, eta beste saio batzuetan sakonago, baina badaude 3 kontu baldintzatzen dutela oso fuerte prekarizazio egoera hauek, bat dela produktuak erosteko aukera edo ez izatea, produktu hilerokoa jasotzekoak, bestea da komunak izatea eta konketak eta grifoak eta ura, ez, posible izateko higiene gero ere sartuko gara hortan, ez? Baina, baldintza hauek izateko, eta azkenekoa bada informazioa. Hilerokaren inguruko informazioa izatea, bizitzako une ezberdinetan, fase ezberdinetan, horrekoan ere aipatu genituen, ez? Menarkia, ziklikotasun garaia eta baita klimaterio menopausen, une hori izatea benetazko eta egiazko informazioa. Eta, urruti gaude hortaz, baina, lanean bagaude. Eta, esaten una, ez? Bada portzentai oso altu bat produktuak erosteari utzi egin diola, komun eta konketa egokita segurak erabiltzeko aukeran ere, badago portzentai bat dela 74ak, denbora gehiagoz izan duela produktu bat jarria ez duelako izan baldintza bat dela, kopuru bat oso altua, eta osasun menstruala hezkuntzan, ez, jasotzeko aukeren artean, badago ere bai adierazgarria den datua dela 13ak normaltzat jotzen du hilerokoaren min handia, besterik gabe normala da, eta eta 47ak, ez, iaia 160ak ez du hilerokari buruzko inolako hezkuntzarik jaso. Beraz, talka egiten dute, ez, datu hauek egoera
egoki batekin, eta hemen ikusten da argi zertaz ari garen prekarietateaz edo Eta prekarizazioaz. dena hemen gure hurbilan gertatzen dela, noski. Oso, ez? Hau ere guk askotan aipatu dugu, ba, igual gure inguruan dauden edo gure klasekoak, ez? Gu normalean ba, gure lagunak, lankideak eta bar, ba, bueno, ez dugu ikusgarri hori, ez? Baina, bueno, hori da zuk esaten duzuna, ez? Agian gure bizilaguna edo agian gure auzotar bat egoera honetan dago. Bai, beraz ez da gai xumea. Ez da, bat ere. Hau guztia indarkeria moduan ulertu dezakegu, patriarkatuaren bertze indarkeri mota bat bezala. Hori azaltzen alduzu pixka bat? Bai. Guretzat zalantzarik gabe, ez? Badakigu patriarkatua eta kapitalismoa eta kolonialismoaren baitan baditugula indarkeri ezberdinak, batzuek premiazkoak dira, ez? Eta bueno, guk urte guzti hauetan ikusi dugu feministok azkenan bagabiltzala askotan suteak itzaltzen, ez? Eta, bueno, noski horrela izan behar duela, ze badaude gradu ezberdinak eta violentzia maila oso fuerteak, baina guretzat hau hasieratikan eta igual hori guia hori ez 2018tikan daramagu bueltaka gai honekin, eta hasieran ez genuen oso ongi ikusten nola kokatu hau bortizkeri bezala, baina egontzen momentu bat hor, hasi ez eta kasi gutxira esango nuela, ukitu genula toki hori eta esan genuen, ostras, hau da bortizkeria, zalantzarik gabe, baina da oso erroko bortizkeria dela guk izendatu duguna bortizkeria lineala bezala, ez? Dela, gu, une oro, bizitza bero bezala ziklikoa gara, eta sistema lineal batean bizi gara, non aldiro esaten gaitun, aurrera gora, produktibitatearen baita menga izan, ekein irri farrez, baina gu, ziklikoa garenak badakigu bizitza zela horrela, zuhaitz batek dakien bezala, ez? Porque zuhaitza egongo balitz, gora guztian loratzen eta fruituak ematen, da guri, pixkat alderaketa hori egiten dugu, ez? Ulertzeko, hori eskatzen zaigu sisteman, ez? Egotea denbora guztian, hori, pozan, baina gu badakigu hori, zuhaitza bezala ez bali ditugu hibernazio prozesuak negu hau dazkena, ez? Ezin dugu ziklikotasun horretan, eroso egon. Ordan hor dator, guretzat, bortizkeriaren ideia hau kokatzen dugun toki hortan dela bortizkeria lineala. Sistema antolatua dagoelako, gizon ziseteroaren barne antolakuntza lineal horren baitan, ez? Horrela ulertzen da. Bai, hori da, ez? Gainera, nolabait gure ustetan guk geuk, emakumezkoak, gorputz disidenteak, denok badaukagu barruan horrelako pertsonai txiki bat beti ari digula bultzatzen izatera, guk deitzen diogu mito ezela homoekonomikusa, ez? Dela oso simbolikoa, ze homoekonomikusaren mitoa, gaur egun mito bezala izendatzen dugu, bada eraikuntza sozial bat, ekonomilari, ez? Hasierako ekonomilariak esaten zutena, hori gizakiak ginela, arrazionalak, burutik gora, ez? Linealak, dena produktibitatea, eta ez dugula behar inongo zaintzarik inoiz. Hau, eske mitoa da gaur egun, argita garbi, ze badakigu denak, zaintza ezberdinak behar ditugula bizitzan zehar. Orduan bizi gara une oro horren saiakeran, eta oso zaila da batzuetan gelditzea, eta esatea, ze gertatzen ari da, beste batzuekin hitz egitea eta esatea, ez? Niri pasatzen zaita, nik hemen ezin duten kajatu, nik honekin egiten du talka, eta talka horiek gelditzea guretzako ezinbestekoa da, ze bestela gabiltza denbora guztian gurpil horretan mingarria oso bortitza, eta azken batean, hori ez, gure ziklikotasun hori ukatzen duen gurpil horretan denbora guztian, ez? Produktibitatearen baitan eta esan duan linealtasun hortan, orduan, hori da bai. Guk beti hori esaten dugu adi egotea ze esaten digun daukagun barne, ez? Homoekonomikus txiki horrek nola bultzatzen gaituen berekin batera negoziatzeko estrategiak. Bai. Aipatu duzu hainbat faktorek eragiten dutela prekarietate menstruala, aipatu duzu higienean badagoela arazo larria, eta baita hezkuntzan. Beraz, jarriko dugu arreta hontan, badaude tabuak oraindik hilerokoaren inguruan, ematen du aitortza bat egin zaiola hilerokoari eta naturalizatu dugula. Uste duzu hala dela edo oraindik badaudela tabuak honen inguruan? Bueno, guk beti aitortzen dugu noski egindako lana, ez? Gure aurrekariak egin zuten, feminismoaren bueltan, ez? Utzi diguten guzti hori ezinbestekoa da, guretzat oinarri guzti hori, baina oraindik ere asko dago egiteko. Egia da, azken urteetan, ez? Gaudela hitz egiten, enbat espazioetan, gure gabiltza eskoletan, emakumeen etxeetan, ez? Gaia badoa poliki-poliki, baina oso guretzat adierazgarria da eskoletan lan egiten dugunean, aurrek,
badakigula ez dutela gezurrik esaten, ez? Behin eta berriz errepikatzuten nazka, lotxa eta mina. Nazka, lotxa eta mina. Eta askotan, beraiek bide laguntzen dituzten helduak, ez dute, hemen ja dena naturala, hemen ja dena... Da, como, bueno, bekira zer esaten duten hemen, ez? Bide laguntzen dituzuten aurra hauek, ez? Orduan hor, sortzen da pixkat, batzuetan, ukere bai, hausnartzen dugu asko, nola gauza batzuek razionalki teoria moduan oso argi ditugun, baina gero gorputzak beste gauza batzuek esaten ditu. Eta hor ezin dugu ere disoziazio moduko bat egin, ze bai, oso ondo dago, zuk oso argi izatea gauza batzuk, baina gero derrepente ikusten bali moduzu hilerokoaren fluxua, beste norbaiten imaginatuta emate dizu susto, hor dago zure gorputzean zerbait gertatzen, eta guk gorputzare aitortza guztia ematen diogu, ze uste dugu hori burua azkarrago doala. Baina gure gorputzeko zelulak badituzte oroitzapen batzuek, azkenean gure hori, amonak, amak, bizitu dituzten, mit guztiak, maionesa, ezin zara dutxat, hori denak, oraindik badagoela bizirik gure zeluletan, ez? Orduan hori da poliki-poliki eta maitasun askoz egin beharreko prozesua, baina bai guretzat bai da garrantzitsua beti aitortzea non gauden. Eta izatea zintzoa, ni hemen nago, gertatzen zaita, orduan zer egin dezaket edo nola lantzen aldut hori. Baina ez sartu modernitatearen pixka trampa hortan, ez? Nik ja dena razionalki badakit, eta orduan sinesten dut, ez? Eta hor... Onartu bar dugu agian batzutan nazka sentitzen aldugula, eta guztiz. Ulertu nondik heldu den, ez? Guztiz. Eta izan empatia asko, eta izan inkluso, ez, aurrekin adibidez, ez diozu retrauma bat, retraumatizatuko aurra, eta hori dago gertatzen, ez? Orain dena jakin bar dugu hilerokan, oso garrantzitsua da gaia jorratzea, baina oso konstiente izan bargara maila sozialan non gauden, eta horrek daukan inpaktua gure gorputzetan, beraz, nazka ematen bali dizu, ez da deus pasatzen, kontua da nola zoazen hori lanketa hori egiten, poliki-poliki jakinda zein den bidea, ez? Edo nora goazen. Bikain, sexu hezkuntza duin baten alde egin nahi dugu, horixe da helburua, ez? Eta prozesu hontan badaude hainbat gabezi edo sexu hezkuntza jorratu den momentuan sortu dira gabeziak, aipatuko diguzu baten bat, zeintzuk diren erronka nagusiak orain gaur egun. Bai. Bueno, gai potoloa da, sexualitatearena, ez? Guk beti hilerokoaren bitartez, eta azkenean, amaitzen dugu hitz egiten anatomiaz, amaitzen dugu hitz egiten beste hainbat kontuetaz, beraz, sexualitatea jorratzen dugu. Eta justo beste honen izan genuen saio bat, Eusko Jaurlaritzaren estrategiaren, sexu heziketaren estrategiaren arira, eta hor, hainbat gauzatera ziren, eta gauzetako bat niretzako oso garrantzitsua dena da denbora. Ez? Ze behar dute aurrak, edo ze behar dugu guk geuk ere, gai hori lasai jorratzeko, eske sexualitateaz ari garenan guk behin gorputzen egin genuen horrelako ideia zaparrada bat, zerrenda bat ezertaz ari garen sexualitateaz hitz egiten dugunen, eta atera zitzaizkigun igual 30 gai jorratzeko, pentsa, ez? 30 gai jorratzeko ezinbestekoa duguna da denbora, eta horrek programan eta hezkuntza programan ez dago denbora hori, ez? Benetan sakon sartzeko gai guztia hauetara. Orduan hori ezinbestekoa denbora, espazioak eta gero erreferenteak ere bai, ez? Karo, gu adibidez eskoletara goazenean beti egiten dugu aurrekin eta irakaslekin. Eskola hortako heldu guztiak nahi ditugu saio hoietan. Zezkenean gugoaz, botatzen dugu gure erroitua, egiten dugu beraiekin ze ondo zemajen, baina azkenen egunerokoan dauden helduak dire benetan beraientzako erreferenteak izango direnak, ez? Eta horrezetan unalen, hau, disoziazio hau de, hemen dena dago ongi eta gero ze sentitzen duan, hemen behar dugu helduok egin deseraikitze bat, ikusi nola diren gure sexualitate, gure sexualizazio prozesuak, eta horren baitan eraiki berritzaileak edo arinagoak edo dena delakoan diren bestelako, pentsamendu eta mundu ikuskera, ez? Azkenean sexualitatea oso zabala da, toki askotatikan sartzen aldiogu gaia, baina gabezia handia bai talde hortan, ez da talde hortan ikusten zen denbora eta erreferente batzuek eta kokapuntu batzuek oso argiak, gero ez esateko, eske guazen hitz egitera pornoaz, bai, klaro, eta hor erdian ze gertatu da, ez? Osea, eske da pila bat, orduan oso gai interesgarria da, eta zalantzarikan gabe guk zerbait eskatzekotan eskatuko genuen, txertatzea kurrikulumean ongi, ez? Matematika gutxiago eta sexu heziketa gehiago, eta horri eman denbora eta bai.
Hortarako ere solastu beharra da, mai gainean jarri, debateak sortu, Horixen. komplikatua da. Bai, eta hor gero ikusten dugu badagoela, prekarizazio hori gutxitzeko aukera handia. Gu egon garen eskoletan, adibidez beti esaten dugu, badela gauza bat oso oinarrizkoa, komun guztietan zaborrontziak egotea. Ze adibidez, mutikoen, osakila duten hoientzat komun hoietan ez balima daude, baina gero, badago norbait, badokala bul, eta doa komun hortara, eta ez dauka non bota bere konpresa, ari gera sortzen, oso oinarrizko eta oso azkar molda daiteken zerbaitekin, kriston trauma izan daitekena, ez? Orduan badaude, maila makroan, teorian, hori gabeziak eta nahi ditugun egin gauza guztiak, hau, behingoz, desegiteko eta gainditzeko, eta gero, hau, egikaritzeko ez, ditugu pausu txikiak, oso garrantzitsuak direnak, hainbat tokietan aplikatzen aldirenak. Zaborrontziaren adibide argia da, ez? Argia, merkea eta simplea. Eta alternatiba erresa. Bai, hori da. Aipatuko dituzu pixka bat hezkuntzarekin lotuak dauden alternatibak edo aipatuzu ez, hezkuntza sexu hezkuntza on bat jasotzeak laguntzen duela prekarietate hau gainditzen. Jarri bertza adibideren bat, alba duzu okurritzen bazaizu. Bai, saioak egiteana, super garrantzitsua gero guk baditugu horrelako poster, ilustrazio, ez? Egiten dutena hilerokoa ikusgarri. Orduan eskola batean jartzen balin baditugu, edo, beti esaten dugu eskola, baina izan daiteke enpresa batean, hau ez da bakarrikan aurren kontua, ez? Hau zalantzaren gabe egiturazko kontua da, soziala da, orduan toki guztietan eman behar dugu ikusgarritasuna, berriz ere bueltatzen naiz, ez? Paradigma zikliko horretara salto egiteko, linealtasunetik ziklikotasunera, ez? Orduan, zentzu hortan, edo zein tokitan egon daitezke, hilerokoa ikusgarria egiten duten bestelako gauzak, eta horre bagoaz, horri esker gero izan ditzazkegu elkarrizketak, eta elkarrizketa horien bidez, gure uteroak lasaiago biziko dira, bla bla, ez? Egingo ditugu bestelako estrategiak prekarizazio hori edo prekarietate hori gutxitzeko. Bikain. Uste dut lehen pausua eman dugula, gaurkoan, prekarietate menstrualan murgiltzeko, hurrengo saioetan, askoz ere gehiago izanen dugu, aipatuko ditugu higienea eta bertain bat kontu, beraz, enara hemen utziko dugu gaurkoa. Oso no, Lizar, mi esker zure ere.